Bueno. Gai zerrendakin jarraituz, laugarren puntua, Lander Arbelaitz argia aldizkariko kasetariren agerraldia. Julen Azuaga Gumuzio, Euskal Herria Bildu taldeko legebiltzarkideak egindako eskerari jarraituz, batzordeak eskatuta. Donostiako askegunean ertzaintzak izandako jarrera azaltzeko. Lehenik eta behin ongetorria eman Lander Arbelaitz kasetariri. Eta, bueno, ba, agerraldia hasteko Arzuaga jaunak dakoitza. Bai, eskerrik asko batzordeburu jauna. Komunikabideek informazioa eman digu, batzutan nahiko distorsionatua, apirilaren erdikaldean Donostian egindako herri harresiaz edo azke guneaz. Protesta eredu berri bat izan zen, zuena hartzen helburutzat Egoi Alberdi, Mikel Arretxe, Oier Lorente, Adur Fernandez, Aitor Gaizola eta Ekaitz Ezkerraren atxiloketa fisikoki ekiditea. Baizik eta Madrileko salbuespenezko epaitegi batetik zetorren hau bezalako erabaki arbuiagarrien aurrean protesta saio bat egitea. Protesta egiteko modu berri bat, protesta baketsua, kalean, plaza publikoan antolatutakoa guztiona izan behar duen plaza publiko horretan. Lander Arbelaitzen agerraldiarekin lekuko bat ekarri nahi genuen, legebiltzar honetara bertan egon zala kasetari lanetan aprobetxatuz. Ekarri nahi genuen bere iritzia bertan gertatutakoaz, protesta baketsu horretan gertatutakoaz, eta baita ere bertan poliziak izandako jarreraz. Jarrera batzuetan neurtua, beste batzuetan bortitza. Jarrera bat, hainbat pertsonei eragin ziena, Lander Arbelaitz barne, ondorio larriak. Lehengo pertsonan ikusi eta pairatu zuen polizi operazioa. Are gehiago, hainbat edabideek, kasetari elkartek edo EHU-ko kasetaritzako ikasleek edo irakasleek salatu zuten Arbelaizek jasandako tratua ertzantzaren partetik, informatzeko eskubidearen aurkako eraso moduan hartuz. Beraz, guzti honetaz hitz egiteko gonbidatu nahi izan genuen Lander Arbelaitz, eta bueno, pues, berari emango diot hitza argitzeko bere ikuspegitik Donostiako askegunean gertatutakoaz. Eskerrik asko etorri egatea. Eskerrik asko zuri, Arzuaga jauna. Ba, Arbelaitz jauna, zurea ditza. Kaixo, entzuten da? Bai, vale. Bueno, egunon jaun andreok, zanbizela EH Bildu taldea gonbidatuta etorri naiz, erakunde segurtasun eta justizia batzordera, Donostiako askegunean gertatu zana, neri gertatu zitzaidana, eta nik ikusi nuna pixkata zaltzera. Ezer baino lehen igual pixka aurkeztuko naiz, ni Lander Arbelaitz naiz, 27 urte ditut, Donostikoa naiz, 6 urte daramatza eta argian lanean, webguneko arduraduna naiz, eta printzipioz webgunean ibiltzen naiz lanean, baina izan dut zortea urte hauetan ba, pixkat nazioartean ere lanean ibiltzeko, eta ba, bueno, izan naiz Norvegia iparaldeko samiei buruz erreportajeak egiten, edo Estoniako errusiarrei buruz, edo Ipar Irlandan bake prozesuari buruzko nondinerakoak lehen pertsonan jasotzen, edo Eskozian independentzia referenduma planteatu zutenean, edo Hegoafrikan hiru astez ba, bertan demokrazia ezarri zutenean, txurita beltzen arteko elkarbizitza pues, ikusteko nola egin zuten bide horiek, eta bueno, pues, aukera izan dut leku ezberdinetan ibiltzeko lanean. Ja askegunera etorriz, bueno, komentatu Julenek esan duna, kasua zan 8 gazte epaitu zituela Espainiako Auzitegi Nazionalak, eta 6 urteko kartzela zigorra ezarri ziela segikoak izateagatik, beren jarduera politiko soilagatik, ez? Behin epai aterazenean, 201 pertsonak babestuta Donostiko bulebarrean kartzela zigorrak hautsi zituzten publikoki eta desafio egin zioten, bueno, estatuari nolabait esateko, esanez, ba, bueno, atxilotu behar bazituzten, behintzat kostako zitzaiela ohikoa baino gehiago.
eta desobedientzia zibila planteatu zuten eta herriarresia deitu. Guk argian hitz egin genuen gaiari buruz, ea informatiboki ze kobertura eman behar genion eta erabaki genuen, ba bueno, gure komunitatearentzat intereseko gaia zela eta gainera azken urteetan interneten egiten ari geran apostuan, ba emate zigula aukera bat, gu edabide txikia izan arren, dauzkagun baliabide murritzekin, ba bestelako kazetaritza bat egiteko eta bueno, bertatik bertara kontatzeko gertatuko zena, ez genekilako ze gertatuko zen. Gu pentsatzen dugu, argian pentsatzen dugu euskal kazetaritzak puntan egon behar dula, eta gu saiatzen era aliek eta ondoen egiten lana beti. Gerora gainera ikusi da gaiak oihartzun informatibo handia izan dula eta asmatu genula. Gaia jorratzeko erabakian, zeren egun hoietan eta egun hoietan milaka bisita izan genitun gure webgunean eta geroztikan ba jende asko sartzen da argiara, hori ezagututa. Bueno, bizkat kokatzeko, ba bueno, eguna joan ala 10 egun iraunzun gauzat izan zen, lehenengo 7 egunetan zutabeak edo jendea juten zen, 100 pertsona juten ziren 6 pertsona hauen etxeetara, goizeko 8:00etan, beraien bila, jaisten ziren eta eramaten zituzten Donostiko bulebarrera, nolabait babestuta, aneokitzen zituzten egun osoan zehar jendez babestuta, eta gero gaueko 8:00etan berriro etxera eramaten zituzten. Ni egun horietan horri bilin nintzen, kubritzen eta pixkat hitz egiten jende horrekin, eta nire argiako blogean ba, kontatzen indoan zer gertatzen ari zen, ez? Gero ja, momentu baten, bueno, atera zanean epaia, edo, bueno, ja agindua hauek kartzela eratzeko, deitu zuten 24 orduko herriarresia eta erabaki zuten etxetara ez jutea eta jendea bertan gelditzen hasi zen loiten, eta ni ja, momentu horretatik aurrera, egon nintzen 72 orduz, azkegunean, bertatik bertara jarraitzen, eta nire bloga eta nire kazetaritza lana publikoa danez, ba ikus daiteke, zein zan nire lana. Kontua da, egunetik egunera gerozta jende gehiago zetorrela, lehenengo gauean 200 pertsonak edo intzuten lo, bigarrenean 400, eta azken gauean, ja, inminentea zanean ertzaintzaren etorrera, ba, 2000 bat persona zeuden Donostiko bulebarrean gazte hauei babesa ematen, eta lotan ba, 850 bat persona gelditu ziren. Eta hola, pues bueno, iristen gara momento informatibo gailurrera, ez? Izan zala apirilak 19 goizeko 6:00. Ertzaintzako 200-300 bat agente etorri ziren bulebarrera. Inork etzekin ertzaintza ze jarrerarekin etorriko zen, alegia inkognita bat zen. Azkeguneko antolatzaileak mikrofonotikan gogoratzen zuten behin eta berriro jarrera baketsua zela horregoteko arrazoia, alegia, inor etzeukala inungo zilogit, inork ez zuela violentzia erabili behar ertzainen aurka, naiz eta behaiek erabili, eta inkluso esatera iritsi ziren, violentzia erabiltzen mazuen norbaitek, ziurrenikan ertzaintzako infiltratu bat edo sekretaren bat izango zela, beraz, benetan, ba, asmoa zegoen, hor zegoen jende guzti hori, etzeria deskontrolatu. Eta hor saiakera egin zutela nik aseguratu dezaket. Gainera ere bai esate zuten gogoratzeko, egun hori, baina 10 egun lehenago ekaitzi bero atxilotzera juntzanean ertzaintza, ba bueno, taktika berdina zela, ez? Beren inguruan jendea esertzea, eta hor ertzaintza neko bortitz sartu zela jendea atxilotzea, eta badaude, pues, bueno, argazkiak, ba, jendeak opeta irikita, eta bideoetan grabatuta gelditu da, ba, bueno, nola sartu zen ertzaintza egun horietan, baina, bueno, hala ere, errepikatzen zen, ba, hori, violentzia ez erabiltzeko. Bueno, ertzaintza etorri zen, jende guztia jarri zen 6 auziperatu edo zigortu hauen inguruan, eta hor ja, pues, azten daia kontua, ez? Ertzainak inguratu zuen herriarresia, ere bai, etorri megafonotikan ertzain batek ba, komentatu zuen zertara zeto zen, eta jendea jo nahi bazun juteko, eta bar, etzan inor altxa, baina bueno, nik nire testigantza personaletikan, ba, bai nabaritu nun, ba, zegoela gogo bat gauzak ezberdin iteko. Eta ez, bueno, pues, ez violentziarik erabiltzeko, hori hasieratikan nabaritzen zen, ertzaintzak beste jarrera bat zekala.
Hori, bueno, arrazoi ezberdinak egongo dira, baina ziurrenikan, bueno, agindu politikoa egon, zegoen, eta ziurrenikan horren eragileetako bat ere izango da, ba, bertan ja gaiak hartu zuen dimentsio mediatikoa, bertan zeuden edabidei esker, eta bertan zeuden herritarrei, herritarren lanari esker, ba, ari zirena komunikazio lan egiten. Ni esan bezala jarri nintzen, ni dena kontatzen ari nintzen, ni webgunean dena igotzen indoan, eta hasi zenean gauza ba ertzaina grabatu nun, nola esaten zuten hori, YouTubera igo nun, Twitterretik zabaldu, hor ja jarri nintzen, hor ja pues, handik momentu batera, ba, ja hasi zen desalojoa, eta ni jarri nintzen lehen lerroan. Alegia, ba, momentu baten, hasi zian ertzaina, jende ateratzen, eta pues, ni kazetaria naizenez, eta hor zegonez albistea hor jarri nintzen. Incluso momentu batean ertzain batek esan zidan de aquí no pases, eta pues, ondo, ba, bizpairu metrora, ez dakitzen baden, pues, ni hor jarri nintzen, eta esan on, bale, pues, hemen dikan egingo dut lana, ez? Eta nire lana da, ba, esan bezala, zan bideoak grabatu, hor grabatu, igo, YouTubera igo momentuan, eta sare sozialetatik zabaldu. Eta etengabe, jun kontatzen gertatzen ari zana. Eta ni hor negon, lehenengo lerroan. Nik uste horrela gaur momentu batzuk borroso dazkat, baina uste ba, amagos bat minutu egon nintzala hor, hori egiten. Nun, ja, momentu baten, eta aparte ere bai izan behar dut, ez dakit zegatikan, ba, erabaki nula identifikatzea eta egon nintzala hola txartela erakusten. Bueno, por si acaso, norbaitek dudaren bat bazeukan, ba, nik kazetaria nintzala, ez nintzala inungo manifestaria, zeren manifestariak lurrean eserita zeuden, eta nintzutik negon kamara batekin eta txartelarekin. Eta, bueno, ni hor negon, ba, batean etorri ze, ikusi nun ertzain bat ni seinalatzen, zuzenean ere gana etortzen, bi pare bat paso eman ditun atzera, eta zuzenean, pum, mobila argi eta garbi, nire bila baino mobila kentzea etorri ziren, oso garbi, pum, lehenengo kolpea mobila iretik bota ziaten, nik reakzionatu nuneako, saiatu nintzen mobila hartzea juten, eta ja, lurrera bota ninduten, bizpairuren artean, eta oso garbi ikusi nun, pues, elburu azala, ni hor erditik kentzea, ni hor gertutikan grabatzen edo testigantza grafikoa uzten ari nintzen, eta gaina, eske momentuan, oraindikan ertzaintza jarrera, bueno, ateratzen ari zen jendea inungo violentziarik erabili gabe, eta nik benetan ezin nun ulertu zer gertatzen ari zen, ez? Esan bezala, botatzen dute lurrera, nik ez dut onartzen inundikan ere nil hori gertatzen ari dana ezin nun ulertu, erabat resistitzen naiz, ez nun nahi ni ezin hon sinestu, eta lauren artean lepotikan eutxita eukitzen haute, ez dakize, bakize, lurretikan bideoan gero jarriko dut ikusten da, ez nintzela usten, en plan, eta esaten dute, pues deja que se canse, no se que, no se cuantos, fumalako batean zutitzen haute, eta imaginatu, zu hor zaudela, egon zela amarregun, kubritzen notizi bat, eta gai hurrean, justo momentuan, azten danean gauza guztia, papatean gertatzen da, kentzen dizutela zure lantrezna nagusia, lurrera batatzen zaituzte, erasotzen zaituzte, nik ezin hon sinistu gertatzen ari zana. Eta bideoan horrengatik ari naiz etengabe esaten, que soy periodista eta kazetaria naizela, eta mesedez lanean ari naizela. Eta, bueno, hor negon momentu batean, ez mobil eta ez ezer, ikusi nun arte zuti jarrita, ba, ni handik metro batera edo ertzain bat, nire mugikorra zapaltzen lurrean, eta pues instintiboki edo lurrera bota nintzen, naiz eta utxita egon, eta oinazpitikan hartu nion mobila, eta eskuan zauri bat egin nun, baina mobila hartu nun, eta nire zorionerako momentu horretan nik jakin gabe grabatzen hasi zen. Zeren bideoa grabatzen ari nintzen lehen, ez? Hortan ari nintzen, beraz, nahi gabe piztu nun, eta hasi zen grabatzen, eta gelditu da grabatuta, konversazio guztia nik jakin ere ingabe, ez? Eta, bueno, esan behar da, baita, ni orain hemen nagola, herritar batzuk antolatu zirelako eta komunikatiboki ere bai erabaki zutelako hori kubritza eta etxeetan jendeak kamarekin zegoen, eta grabatu zuten niri egindako erasoa, eta nire audioa sartuta dago, eta bain, erakutsiko dizuet egindako bideoa. Bueno.
ikusten da txartela daukadala eskuan. Hemen ikusten da. Nola mobila botatzen dituen denen gaur. Nire nago mobilik gabe nago momentu honetan. Hor zutik jartzen haute eta hor... Hor lortzen mobilak. Hori da gertatu zana, nik ez nun eresta horrela goratzen nik irudiak ikusi nitunean, ba, benetan gelditu nintzen harrituta, zen nik bizitu nun, hogei segundu izan balira bezala. Guztionetatikan, benetan, bueno, ezin, oen dikan ere ez detu lertzen ze gertatu zan, nola egin daiteke nolako zeu zer, eta ja, benetan iruitze zaidana, ezin dana onartu, da, ertzain batek, hain modu gratuitoan eta hain persona bat ezagutu gabe eta inori ezer txarra egin gabe barru-barrutikan esatea que se muera. Eske hori benetan ezin da, iruditzen zait gauza bat dela, ez dana onargarria. Eta funtzionario publiko batek pues, ez lukela inondik ere jarrera hori euki behar herritarrekiko, ez? Eta ziur nago jende asko pues, ertzain barruan ere lotxatzen direla, gertatu zanaz. Nik bukatu nun lepoan marka hondiekin, ez dakit hemen ekarrieten argazkia. Bueno, hemen badakaz imprimituta. Nik nazkan hemen lepoaren bi aldeetan ertzainak eutxita lepotikan egon nintzaneko markak. Eta eske benetan da ez sinisteko moduko agertatu zana. Eta kontua zein da, gero, gaina justo egun hauetan ibili naiz egun hauetako interbentzioa prestatzen, pixka bat, eta egun naiz biratzen, hori gertatu zanean zer jarri nu nik Twitterren, eta kontua da, ni izan intzala lehenengoa, ertzainak egin zuna, ezkutatu zuna. Alegia, niri eraso hori intziaten, eta nik ez nulako inungo protagonismorik nahi, ez nulako, pentsatzen dutelako kazetari batek ez dula izan behar protagonista, ez nun ez da ipatu jo nindutela, eta jarri nun prentxare ez dute respetatzen txartela biztan izan arren kolpea mugikorrari, ez nun ezer jarri neri buruz, eta benetan pentsatzen nulako notizia hor aurrean zegola, eta pues, ez nun ez da ipatu, eta inkluso gero lankideek aipatu diate, pues, beraiek ez zekitela ezer, nik esan dakoa, nahi gertatutakoaz, ez? Hori gertatu zanean, kioskora igo gintuzten, kazetariak, gerora jakin dut, hainbat kazetarik negoziatu zutela ertzain buruarekin kazetarien posizioa, ez nago bat ere ados
hartu zan erabakiarekin, eta zait iruditzen olako neurriak hartu daitezkenik, kazetari guztiak kiosko baten sartuta ezin direla atera erabakitzea, benetan, eraso bat da, adierazpen askatasunari, eta neri ertzaina argita garbi, nere bila etorri eta mobilak entzen saiatzea, adierazpen askatasunaren aurkako eraso bat da, argi eta garbia, eta informazio eskubidearen aurkako eraso bat. Esan bezala, lehen lerroan egon, eta hortikan albisteak kubritzen ari nintzen, eta gero kioskotik begira zein zan panorama, ez? Nola ikusten genuen gertatzen ari zana? Bira ze urrutitik ikusten zan, gauza. Eta hori, protesta baketsu baten, ba, ez da onargarria, kazetariok daukagu mugimendu askatasuna. Eta guk aukeratzen dugu, non jarri, ez badegu operazioa inundikan ere aldre besten eta trabatzen. Beraz, hau zan panorama, nik ikusten nuna kioskotik, eta egon nintzana, ordu betez bertatikan bideoa grabatzen, pixkanaka, ba, ertzaina, nola zijoan ertzaintza, arresiko jendea, banaka ateratzen, ez? Hori zan ikusten nuna. Ere, hasieran esan deten bezala, ikusten nula ertzaintza etorri zala gauzak ezberdin iteko gogot, edo aginduekin, argita ez dakat inungo arazorik esateko, nire begiekin ikusi nula, eta nizan nintzala testigo nola denborarekin juntzan hori aldatzen, eta pixkanaka, geroz eta jente gehiago hasi ziren violentzia erabiltzen jendearen aurka, lurrean eserita zegoen jendearen aurka. Ez dakit izango zan nekea, izango zan pazientzia galtzen ari zirala, edo zenbat eta nukleorago jendea gerozta indartxu gauzten zala. Baina nik nire begiekin ikusi nuen, eta ikusten nuen nola ertzainek ematen zituzten golpe bajuak argi eta garbi. Eta kioskotik nik ezin nuen dokumentatu hori, nik ezin nuen hori dokumentatu. Bueno, hor momentu baten, ja kioskoan genena manean, ba, ordu bete inguru, berriro kioskoko batean, esan behar da, zeudela bi ertzain, kioskoko eskaileretan, eta ezin guten uzten hortik ateratzen. Eske, behiratu zeintzan egoera, ez? Eta junintzan beraien gana esatea hortik atera nahi nula. Eta esaten ziaten ezetz, ezin genula atera. Ezetz, eta gainera, pues, ikusi lehen otze gerratu zitzaidan, ba, nerekiko nola ze jarrera zeukaten. Ni erabat deskolokatuan egon gertatzen ari zan guztiarekin, zeren ezitzaidan inoizolako ezer pasa, ez? Eta gerora, Euskal Kazetarien Elkarteak esan duen bezala, eta bere hitzak dira, horrelako neurriak bakarrik justifika daitezke, kazetariek poliziaren lana larriki oztopatzen badute, edo beren bizitza arriskuan jartzen badute. Eta Euskal Kazetarien Elkarteak gogoratzen duenez, horrelako egoerak gertatzea ia ezinezkoa da kontzentrazio baketsu batean. Eta arrazoia dakate. Ez zan egoera hori. Nik ez nuen oztopatzen poliziaren lana, niri izan ziaten deakino pasez, eta hortik ez nintzen pasa. Eta esaten badia zu pixkat mugitzeko, mugitzen naiz. Ezin diazuna da, kiosko baten sartu eta ez utzi hortik ateratzen. Zeren benetan, hor jarri zera nire askatasuna murrizten. Eta herritarrena, informazio fidagarria jasotzeko herritarrena. Momentu hortan gu kioskoan gaude, hau da panorama, ni bero nago, eta behintzat minimamente sentitzeko konfortableago, ba igual gogoratzen naiz, hanka jartzen nula barandilaren beste aldean, eta hortik grabatu, ba pixka sentitzeko gertu gonegola. Eta hori indikan etortzen ziren eskeiretako agentea, etortzen zan ere gana, esatea, tu, mete la pierna, pa dentroi. Pero, zer, ezin dut hala aukian, kata, no. Osea, jarrera zan oso horreputza. Oso horreputza kazetariekiko, ezan bat, benetan egun horretan juntzitzaien eskua batzuei, gero, eta hori ezin da onartu eta salatu behar da, eta horretan ari naiz. Ni gero ez da zer egon, inkluso gogoratzen naiz kioskoan, ba, geundela 25 bat kazetari, eta ni hasi nintzela esaten ez genula onartu behar hori. Ben, denok batera, atea bar ginela kioskotik, desobeditu bar genula hor sartu gintuzten, hor sartzeko eman ziguten agindua, eta desobeditu bar genula. Kontua da, batzuk, bueno, pues niri gertatu zitzaidan ikusita, gehi beste asko, pues, ez zutela ikusten beharrezkoa, inork ez zidan kasorik egin, eta pues ni hor negon, kioskoan ni bakarrik, eta aldi berean ikusten nola zijoan, geroz eta arresia, geroz eta nuklea gorago, geroz eta kolpe gehiago, eta ni gaizki egiten ari nintzala nire lana, eta ez nire kulpaz. Aldi berean, jende pila bat zegoen hor lurrean eserita,
eserita eta elkarri utxita, ertzainen golpea jasotzen ari zirenak, eta jende horrek benetan, espero zuen, ba, guk dokumentatuta ustea gertatzen ari zana, gerora erakusteko ze gertatu zan, eta ertzainak hori saiatu ziren ekiditen. Hola, ni momentu baten, eta gero kontatzen dut, ba, bueno, gero besoa lotuta atera naizelako berriako elkarrizketa digitalean, ni momentu baten, ja, kioskoan erabakin un hortik ateratzea, jarri nintzen hor, gure aurrean zeuden hola ertzainen lerro handi bat guri bizkara ematen, eta ba, sortu tapiko hor pasata gero, nire, justo nire frentean zegoen ertzaina, jun egin zan furgonetara, hor sei bat metrora edo bat zeuden batzu guri begira, eta nik pues, bihotzak eskatze zialako, salto egin un kioskotik bera, korrika jun nintzen ertzainen artetik, eta jende artera egin un salto, benetan nahi nulako dokumentatu hor gertatzen zana, eta zoritxarrez, arresi barruan egotea zalako, ertzainek ni eutxiko ez ninduten leku bakarra. Eta orduan, pues, sartu nintzen hor, salto egin nun, zorbaldatea zitzaidan, erortzakoan, eta ertzainek ez zuten reakzionatu, eta orduan ja barruan egon, eta jende baten ni egon benetan obsesionatuta momentu hortan, imaginatu, ja lo egin gabe zaude, ez dakiz emate egun hor, gertatu dan guztiakin, pum, zorbaldatera eta, ni egon obsesionatuta grabatu barzala gertatzen ari zana. Eta pare bat bideo grabatu nitun horrela, eta hor nire ondoan zegoen goratzen naiz Gernikako gazte bat, erabat txundituta gertatzen nahi izan guztiakin, eta bere laguntzarekin tuiteatzen genitun, baina esaten genuen idatzi, herriarrezia, barrutik, ez dakitze, eta YouTube, pum, eta elkarren arten egin genuen hori, gero lagundu zidaten ja zorbalda sartzen, 10 minuturen ostean edo, eta ja hor, ja, zutik jarri nintzen, eta hor, ja, ez nintzelako manifestaria, ni kazetaria nintzelako zutik jarri nintzen erresi barruan, eta mobil batekin, 20 minutu grabatu nituen, pues, desalojoaren azkeneko 20 minutuak. Zala, fondoan sentitzen detena ertzaintzak ez zuena nahi grabatuta gelditzea, eta grabatu nuna, eta eukidituna 40.000 bizita YouTube-en. Ez detori jarriko, oen, baina bueno, esan, ertzain gehienak amaierarako erabat deskontrolatuta zeudela, erabat, jendeari begitatik sartze zioten, behatzak, haotik, sudurretik, kolpeak, zorbaldarekin zapaldu, nik ez nuen entzun, baina badakit, konfiantzazko jendeak esan da, neskei komentario matxistak egin zizkietela, benetan, ezan, eta gero aterat dira zenbait ordezkari politiko esaten jarrera eredugarria izan zela, eta nire asmoa honea etorrita da, bez, egitan esatean ni testigo izan nintzalako, etzela izan eredugarria. Eta, bez, bueno, hortarako ere bai, pues ja, amaitzen juteko, 3 minutuko... ikusten dena ez dela izan ere dugu. Zagola lurrean eserita elkarri dutxita.
azken 20 minututako irudiak grabatzen dutena. Vale, ya está. Eta amaitzen joteko, ba izan grabatzea nahi ez zuten irudioietan argi gelditzen dala etzala izan jarrera eredugarria. Neri akusatu ziaten ni manifestaria izatea. Ni ez nintzen manifestaria, ni zutik negon, identifikatuta negon hasieratikan, kazetari txartela erakusten ari nintzen, mila aldiz esan un kazetaria nintzela. Nere lana publikoa da eta ikus daiteke lanean ari nintzela. Da, ni irakurri nuen jendeak badaki lanean ari nintzala. Eta gero esan zuen Estefania Beltran de Heredia andereak, ni atera nindutela, beste guztiak atera zituzten bezala. Eta eske, ingesan aetena da, imagin, jode ezagun etxekitela ni kazetaria nintzala, edo etzutela kazetari txartela ikusi, edo mila aldi zentzun kazetaria nintzala. Esate atera nindutela beste guztik bezala, asumitu daiteke ertzaintzak ezer egin ez duen persona bat, hola, en plan hartut lurrera bota eta astinduta, hori dozen herritarri egin dakioke? Nik pentsatzen dut, ezetz. Eta ertzaintzak ez dakala inor, hola tratatzeko eskubiderik, ez kazetaria izan, ez manifestaria. Eskerrik asko, Arbelaitz jauna, ba, oin... Arzuaga jaunatako itza. Bai, eskerrik asko Lander Arbelaitz, patxadas eta bueno, pues, erakutsi duzun orekaz egin duzun kontaketa hau hemen egiteagatik, ez? Tamalgarri iruditzen zait, zure kontaketan ikusi entzun alizan dizugun horrenbeste eskubide oinarrizkoak suntzituta ikustea, ez? Adierazpen edo prentza askatasuna bera, mugimendu askatasuna, ez? Mugimendu askatasuna, izan ere nola horre, bueno, zuek kazetariak hor kioskoan hartalde moduan itzita euki zintuztela, baina batez ere zure kasuan pertsona baten integridade fisikoa eta ez esan izan duzun moduan ez bakarrik zure kasuan, baizik eta kasu askotan, ez kazetari baten kasuan, baizik eta pertsona askoren kasuan, ez? Pentsatzen dut muin bat badagoela protesta honen atzean eta dala azken finean erabaki judizial batzuk Madriletik gaur egun salbuspenezko tribunaletik etortzen direnak, ez? Erabaki horiek gizartearen gehiengoak arbuiatzen ditu, batzutan ere gobernuak esan izan du, ez? Kritikatu izan ditu horrelako salbuspenezko tribunaletatik etortzen diren neurri batzuk, baina gero erabaki hoien emaitza gauzatzen dela, ez? Pentsatzen dut ez dela nahiko esatea epaitegien erabaki judizialak errespetatu behar direla, baizik eta zehose gehiago egin behar da. Nik hemen ez dute orain zabalduko eztabaida bat, ia gobernua esote duen legea bete behar, edo insumisioa egin behar duen, edo desobedientzia egin behar duen, hori norberak jakingo du nola kudiatzen duen, baina nolabait kontraesan edo inkoherentzia bat badago horren muinean, ez, jarrera edo aktuazio horren muina. Koherentea da, bai koherentea da, horretaz, egoera horretaz protestatzea. Koherentea da, etortzen den erabaki hoiek daukaten giza eskubide zibil eta politikoen kontra horren gainean protesta egitea.
askotan esaten dugu pertsona omen dagoela gobernu honen muinean, baina gaur hemen ikusi ahal izan dugunez, sei pertsonen bizitza ondoratzen da, injustua dan erabaki judizial baten ostean, eta horren inguruan protestatzen ari diren, protesta zilegian ibiltzen direnen integridade fisikoa ere ikusten dugu kaltetua. Ez dugu uste horrelako gertakariek hurbiltzen gaituztenik bake eta elkarbizitzarako gune edo esparru batera, eta batez ere horrelakoak, horrelako protestek askotan ere etxe honetan etortzen direnean aprobetsatzen direlako mehatxu gehiago egiteko, ez? Ilegalizazioak, kereiak, santzioak eta bar inbokatzen direnean horrelako gertakarien ostean edo ondorioz. Aipatu nahi dute, ikusi izan dudala horre argazkietan edo irudietan Urko Aiartza, senataria, saiatzen ari zala poliziarekin pixka bat bitartekaritza lana egiten, ez? Erresten, pixka bat guztien jarrera patxadaskoa izatea, eta pentsatzen dut hori izan behar dela gainera ordezkari instituzional edo ordezkari politiko baten lana, ez? Hori bera egiteagatik hamengo legebiltzarkide baten kontra ikaragarriak esan ziren, eta pentsatzen dut hor ikusten dugula Urko Aiartza senataria mediatzen, bitartekaritza hori egiten, erresten, jarrerak bizka bat malgutzen, izan behar dela politikari edo ordezkari instituzional baten egitekoa. Berriro ere eskertzea zure agerraldia eta zure patxada eta lasaitasuna horrelako egoera benetan larriak eta tamalgarriak hemen ekarri alizateko. Eskerrik asko, Arzuaga jauna, talde popularraren izenean, Llanos Andreatako hitza. Sí, gracias, señor presidente, y muy brevemente, gracias al señor Arbeláiz por su testimonio. Con todos los respetos que dicho testimonio me merece, yo no voy a entrar aquí a debatir porque creo que no es el objeto de una comparecencia hacer aquí un foro de debate sobre el carácter de la Askegunea, sobre el carácter de pacífico no de dicha protesta, sobre quién estropea la vida, sobre las resoluciones judiciales de tribunales de Madrid, sobre el tema de las intermediaciones, sobre las actuaciones de la Ertzaintza. Creo que esos debates son objeto de proposiciones que en su caso pueden hacer los grupos políticos, pero no de esas solicitudes de comparecencia que en su caso están para escuchar al compareciente y en su caso solicitarle las explicaciones complementarias que se consideren procedentes. Y yo es lo único que voy a hacerle, hacer una serie de, si usted me puede hacer una serie de puntualizaciones. Primero, ha llegado, ha afirmado que la actuación de la Ertzaintza inicial, porque luego ha dicho que se convirtió en violenta, pero que la actuación inicial no era violenta por la dimensión mediática. No sé si quiere decir que cuando no hay medios de comunicación, a su juicio, la actuación de la Ertzaintza es siempre violenta. También sí quisiera preguntarle sobre si ha denunciado estos hechos a los tribunales. En tercer lugar, ha puesto de manifiesto que sobre la ubicación de los medios de comunicación, sí quisiera que me dijese si a su juicio, cuando se organiza un operativo, y esto era un operativo, no considera procedente que sea los que organizan el operativo los que determinen, en muchísimos casos, para garantizar la propia seguridad de los periodistas, los que dónde tienen que estar los periodistas, si el periodista puede elegir libremente dónde estar o dónde no estar. Y una última cuestión, usted ha dicho que desde su ubicación en el kiosco podía ver la actuación violenta de los ertzainas, pero no podía documentarla.
yo lo que no puedo entender es si la podía ver, ¿por qué no la podía documentar? Nada más, muchas gracias. Eskerrik asko zuri, Janos Andrea. Euskal Sozialista taldearen izenean Unzalu jauna tako hitza. Eskerrik asko, batzordeburu jauna, eta ongi etorria Arbelaiz jaunei. Bueno, tres cuestiones me gustaría, bueno, lo que se evidencia incluso de, bueno, de lo que usted, de los vídeos que usted nos ha mostrado, o de gran parte de lo que hemos visto en este vídeo, es que la Ertzaintza actuó para que se respetara el Estado de Derecho. Era una obligación, es una obligación de la Ertzaintza hacer que las sentencias judiciales se cumplan. Y esto es un derecho al que no puede renunciar la Ertzaintza. Nadie creo que puede decidir por su cuenta, ni sean uno ni sean mil, que una sentencia no debe ejecutarse. Ni siquiera por una movilización, como aquí se ha dicho, pretendidamente, o de contenido real, no violento. Porque, como digo, las sentencias judiciales tienen que ejecutarse. Yo no sé si usted, y le pregunto, si usted considera que hubiera habido otro método para hacer, si está de acuerdo, primero, con que una sentencia judicial debe cumplirse, y si usted considera que habría otro método que el que se utilizó para hacer cumplir esa sentencia judicial, que era la detención de unas personas que estaban condenadas, más allí de la valoración que podamos tener cada uno de nosotros sobre el contenido de la sentencia. Pero yo le pregunto taxativamente si usted cree que esa sentencia debía cumplirse y si cree usted que tendría que haber sido con otros métodos con los que la Ertzaintza iba a cumplir con su obligación, insisto, que era la de hacer cumplir esa sentencia. No voy a valorar, usted ha valorado aquí las intenciones de la Ertzaintza diciendo que querían impedir a toda costa que se grabara. Yo no voy a valorar eso porque serán los responsables de la Ertzaintza los que tengan que decir cuáles eran las intenciones de las órdenes que dieron para el operativo. Yo ahí no voy a entrar porque me parece que no nos corresponde a esta comisión entrar en esas valoraciones. Por lo tanto, yo quiero mantener que si los mandos de la Ertzaintza al frente de ese operativo decidieron esas medidas, fue porque respondían de una manera más adecuada al objetivo final, que era hacer cumplir una sentencia, y pensaron que para eso había que tomar esas medidas. Yo quiero pensar eso porque creo que en la profesionalidad de la Ertzaintza y en su misión de garante del Estado de Derecho. Por lo tanto, No comparto, pero es que además tampoco quiero valorar de ninguna otra manera las decisiones que se tomaron. No obstante, usted mismo lo ha dicho, no hubo ningún otro periodista de los 85, me parece que ha dicho, que estaban allí, que se sumó a su posición o a su interés por salirse del kiosco del Boulevard Donostierra. Bien, y últimamente, decirle, señor Belaiz, con todo el respeto, pero decirle que usted, precisamente en función del Estado de Derecho que a todos nos acoge, si considera que fue violada de alguna manera su integridad por excesos que se pudieron cometer en un momento de tensión o lo que sea, ese mismo Estado de Derecho le va a usted permitir que interponga las acciones judiciales o de otro tipo o administrativas que considere oportunas para que, si considera, como digo, que ha sido de alguna manera perjudicado, pueda tener la satisfacción correspondiente. Y nada más, muchas gracias. Eskerrik asko zuri, Unzalu jauna. Eusko Abertzal talderen izenean, Iturrate jauna. Bai, eskerrik asko, presidente jauna. Bueno, lehenik eta behin eskerrak emondako azalpenekaitik, Arbelaiz jaunari. Lehenengo eta behin, bigarrenik, esarri nahi dut gure taldearen izenean, kasetaritza eta informazio askatasunari zor dutzagun errespetua, eta zentzu horretan beste giza eskubide guztiei bezala zor zaio errespetua eta begirunea dautzagul, eta baita ere hortik haratago kasetariek iritzi politikoa, jarrera politikoak izateko eskubideari errespetua ere errespetua aldarrikatzen dugu, eta zentzu horretan guk
uste dugu zure agertutako adierazpenetan iritzi eta jarrera politiko konkretua dagoela, eta zentzu horretan guk onartzen dugu horretarako ere errespetua eskubidea daukazula, eta guk errespetatu egiten dugu. Orain bai, guk batzuk orekaz edo orekadun zera adierazpenak dituzula uste izan dutenik emozioa ikusi dut, normala, goera horretan egondan pertsona batek sentitu behar duen emozioa, hori transmititu didazu edo hori bizi izan dut nik, baina baita ere ikusi izan dut edo ulertu izan dut espekulazioz eta balorazioz jositako relatua entzun dugula. Eta hori onargarria da, genero periodistiko bat da, baina ez da informazioa izan, behintzat ez da informazio aseptikoa objektiboa izan, zure, eta esandakoan irakurri ditzakegu gero, eta ikusiko genduke zelan balorazioz eta iritziz eta espekulazioz jositako adierazpenak izan direla. Nik dakidanik, eta ez dakitzuke hori korroboratuko duzun ala ez, ertzaintzak heldu zenean hiru aldiz jendeari jakinarazi zion askegunean jarraitzeak erantzukizun penalak eta administratiboak lekarkela. Eta zentzu horretan kazetarien gana jotzen du, eta kordoi baten atzean jartzeko agindua ematen die, zuk nolabait jakinarazi egin duzun edo pentsatu hori bat dator zuk esandakoarekin. Kazetari batzuek eskatuta, antza eta nire informazioen arabera, eta kazetari batzuen testigantzari jarraituz, kazetari batzuek eskatuta kioskora igotzea eskatzen diote ertzaintzari, ertzaintzak lehenengoz ez du leku hori eskaintzen beste bat baizik, eta handik lana hobeto egin zezakeela, eta ara igotea eskatzen dute, eta horrela baimentzen dute, entzuzen ere esaten dute, nos recuerdan que tanto los ertzaintes como nosotros estamos allí para cada uno realizar su respectivo trabajo. En ese preciso instante, uno de los periodistas, no recuerdo quién, le pregunta si podemos mejor ponernos en el kiosco. Responde que no sabe si allí también van a tener que intervenir. No sé si mira hacia allí y ve que no hay nadie, o que algún otro ertzaina ya ha comprobado que no hay nadie, porque inmediatamente después nos dice que sí, que vayamos al kiosco. Jarritzen du, si bien es cierto que nos dicen que nos situemos en el kiosco y no nos movamos de allí, hay fotógrafos y cámaras de televisión que bajan y suben al kiosco, custodiado por dos agentes apostados en las escaleras. Cuando quieren, ninguno de ellos tiene ningún tipo de problema con ninguno de los agentes. Hain zuzen ere, zuk emandako bideoan ikusten da, zu ertzainaz inguratuta eta zurekin forzejoan daudenean ertzainak, beste argazkilariak agertzen dira, hurbil-hurbiletik, ez daude kioskoan, eta ez dute inongo erasorik jasotzen. Egia da, kazetariak leku batean kokatuta daudela, nire ustez nik dakidanik eta nire esperientza gaitik ez da lehenengo aldiz, eta ez da bakarra, edozein ez bakarrik operatiboan, hainbat eta hainbat antolaketetan, antolakuntzetan, ekintzetan eta abar, antolakuntzak edo ekintza antolatzen duenak, kazetarientzako leku bat jartzen du nun bere lana egin behar duen. Kasu honetan gainera, ertzaintzak abisatu egiten du, errepikatzen dut, askegunean jarraitzeak erantzunkizun penalak edo eta administratiboak lekarkela. Eta kasu honetan, bai, zuke azaldutako planteamentoari irudiz ere ikusteko, hemen ikusteko dagoela
dakit ikusi dan, nik sufresten dut, zure hitzekaitik, ateratzen dut, zu zarela salto hori ematen duena, jentearen gainean erortzen denean, bueno, zeure integridade fizikoa arriskoan jarrita, ze zure lepoa ateratzen da, eta baita ere beste han zeuden, beste askoren integridade fizikoa arriskoan jartzen. Nik ez dakit hori kasetari baten deontologia profesionalaren barruen dagoen, edo ohiko lan egiteko moduan, edozein kasutan ere, hori saltu hori egit bemoteak eta askegunean sartzeak, zure askatasunaren barruan dago, baina zuk jakin bazenekian hor egoteak erantzukizun penalak eta administratiboak lekarkela. Hortik aurrera, bideoa zuk, nik zera jaso duan bideo hau, uste dut nik ez dut egin, jakina nienengoan han, nik kasetari batek helarazi egin dit, uste dut ikusita editatu gabe dagoela, zurea zuk aurkeztutakoak aldiz editatuta daude, errepikatu egiten dira, abotzak distorsionatu egiten dira kasu batzuetan, kese muera hori hiru edo aldiz errepikatzen da, hiru edo aldiz abotzak distorsionatuz, nik ez dakit kese muera edo kese mueba esaten duen, zuk kese muera esaten duzu, beste batzuk ertzainan zeuden ertzainak kese mueba esaten duela esaten dute, orduan ni enengoan eta zure editatutako bideoan horrelako ondorio zehatz bat eta konkluiente bat ataratzea oso zaila egiten zait. Edozein kasutan, zure ustez, eta hori bai iritzi personal bat da, ertzantzaren jarrera eredugarria esen izan. Guk ikusi duguna da, ertzantzak jentea banan-banan hartu eta atera egiten duela, nik ez dut ikusi ez porrak, ez dakit, makilak ataratzen direnek, ez da zera fusilean kulatak erabiltzen direnek jentea jipoitzeko, jipoi gutxi ikusi ditut emandako bideoetan, bai jentea tentzioagaz, hori esan jauregi baten egiten den dantzaldi baten mogimenduak, mogimendu polizialak dira, eta ikusita zein zan orduan hor gertatzen ari zena. Ez da, nik nire ustez hor ikusitakoa eta hainbat eta hainbat polizi desberdinen jarrerak bantzerako kasuetan ikusita eta ezagututa nik uste dut oso eredugarria dela, ez da egon zauritu larririk, ez da egon jipoiketa indiskriminaturik, egon da jentea banan-banan hartu eta separatu egiten eta aterat egiten dena euren agindua betea izateko, zure kasuan beran ere ikusten da azkenean atera egiten zaituenean eta kioskora, momentu baten ez periodista, kioskora eramaten zaituela barriro, beste atxilotuta edo retenituta dauden beste guztiekin eramaten, baizik eta kasetarien gunera bueltatzen zaituztela, nik imaginatzen dut, zure ikuspegiko, zure bizi izan zenuen modutik, tentzioko momentua izan zala, jakina, zure emozioekin bizi izan zen duela, baina nik ez dut ikusten hor eredugarria edo esten ekintzarik. Batez ere ikusita zuk zure erabaki askez erabakitzen duzula momentu batetik aurrera kasetari lanak albo batera ustera eta askeguneko partaide izaten parte hartzea. Eta hori ez da irudi horrekin bakarrik jarraitzen ez da, zu gero zure adierazpen publikoetan egin duzu, eta
lehenengo pertsonan itzeiten dozu askegunei buruz, ezta? Askegunea oso ideia potente eta positiboa iruditu zait, etorkizuna handikoa gainera, jendea ilusionatzea lortu eta militantzia politiko gaitik gertatzen diren atxiloketak salatzera jende berria erakartzen asmatu du. Hori da bidea nire ustez, zaila gaitezen denak batu eta aurrera egiten. Orain klabea urrengo operazioetan egingo den lana da. Urrengo gertaeren arabera inflexio puntua den ala salbuespena puntuala izan den erabaki beharko dugu. Lehenengo pertsonan, o sea, bueno, horretarako eskubide osoa daukazu Arbelaitz jauna, baina zer azkegunean kasetariak baseuden zubarne, salto egiten duzun momentutik aurrera, sukaldariak ziur ere bai, abokatuak ere, bueno, danetariko jentea zegoenan, baina han zeuden jentea bere askatasunaren bere askatasuna erabiltzen zegoen, zuk ere zeurea erabiltzen zenden, ez zait iruditzen oso logikoa askatasun hori erabili ondoren horrek karri dituen ondorioak kasetariaren karnetaren atzean ostondu nahia edo zuritu nahia, besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Iturrate jauna, dan hori erantzuteko Arbelaitz jaunak zuelako zitza. Bueno, Iturrate jauna zuregandik hasiko naiz freskoena daukadalako. Lehenengo eta behin izan, ez dakizula ze poza eman diazun bideo ikustean, ez nuen inoiz ikusi saltoaren kontua, eta Donostiko askegunean gertatu ziren gauza guzti hoien hoietatikan, neri ertzaintzak egin zidan erasoan barne, hor salto egitearena eta barrutik informatzeko egin nun nire erabakia da benetan arroena nagon gauza eta benetan pozik nago, ez dakit nondik atera nun balorea hori egiteko. Esan nahi dizudana da, galdetzen diazu ea deontologian etika periodistikoan sartzen dira nolako gauzak egitea. Noski baiet, ertzaintzak edo polizia batek, nik esango dizut gauza bat, kazetaritza da, norbaitek noizbait izkutatu nahi dunean zerbait, hori irakusten saiatzea. Eta gehiago boterea bada. Eta gehiago boterea ari bada erabiltzen berak dazkan indarrak, herritarren aurkako eskubide urraketak egiteko. Hor gertatzen ari zan gauza, hori da. Ertzaintzuk esaten diguzu, niri galdetzen diazu, ea... Bueno, kioskoa kazetariek erabaki zutela, ez dakiz zer, eta lehenengoan etzala hor, bale, ados. Kazetari batzukin negoziatu zuten, nerekin ez zuen inork hitz egin, egiten esate dizuten, ni enteratu nintzen kioskoarena, igual induten momentuan. Neri ondo iruditzen zait, ertzaintzak asignatzea leku bat kazetarientzat. Ez zaidana bat ere ondo iruditzen da, hortik ateratzen ez ustea. Neri ez zidaten utzi ateratzen, egiten esate dizut, eta esaidazuna ezuna, eske behiratzer egin behar izan nuen, salto egin behar izan nula, kioskotik, Ez zidatela uzten ez tanka barandan kanpoan jartzen. Nik esate dizut, nire testigantza, sinistu zazu nahi badezu, bestela ez, neri ertzaintzak eta gehiengoari ziguten uzten ateratzen. Ez da ohikoa, noski, olako saltoak egitea, baina, eske esaten dizut, benetan arronago, zeren, ere bai, ja, de paso erantzongo diot, Janos andereari galdetzen didazu nire begiarekin ikus nezakela, baina ezin nola dokumentatu, noski baiet. Begia askoz perfektuago delako 8 megapixeleko kamara bat baino. Eukiko banu argazki makina bat 200 milimetroko objektibo batekin, horko irudi batzuk hartuta duen bezala, bai, alko nuke. Hala ere, perspektiba ezberdina izango zen, Zeren ikusten genuen alboz eta gure aurrean zegoen... arresia eta ikus daiteken ez irudian hasi ziren beste aldetik justo. Pum. Eta nik esaten dizut egitan nire begiarekin ikusten nituen golpeak iPhonearekin hola ezin dala eta gutxiago eguna hasten ari den momentu baten ezin zala. Egitan esaten dizut kazetari profesional bat bezala. Ere bai, egia da, ni hasi nintzenean esaten hortikan atera bar ginala, kasetari batzuk ez ziatela kasorik egin, eta beste batzuk esan ziaten, jo tengo muy buen tiro desde aquí. Pues muy bien, perfecto. Pues ateratzuk argazkiak hortik, jo no puedo hacer mi trabajo. Eta kontua zan, nik nahi nula kiosko hortatikan atera,
ingurutik grabatzeko zer gertatzen zen, eta hori neri ez zidaten uzten. Eta hori da eraso bat adierazpen askatasunaren aurka. Nire integridade fisikoa arriskuan jarri nula eta guzti hori, pues, bai, ados, saltoarekin eta bar, jarri nun, inkluso zauritu nuen nire burua, eta bai, jende baten gainera erori nintzen, eta jende horrek hasieran ere bote galanta hartu zuen, zeren aserretu ziren erekin eta guzti, eh? Enplan, esaten, baina zer gizera egiten pentsatzen zuten, txotxolo bat nintzela, botatzen horrea. Gero ikusi zutenean, ez, ezken da kazetari bat, handikan jetxi dana, lehenengo astindu dutena, han euki dutena ordu bete, eta jetxi da, sartu da, sorbalda atera zaio, eta hemen dago bideoa grabatzen, grabatuta gera dadin, gure indar polizialak, eserita dagoen jendearen aurka egiten ari diren gehiagikeriak. Eta zuk esaten duzu, ez dagola golperik eta bar, orduan ez dakit zertarako ekarri duten bideoa, editatua noski, izan zen bi ordu tapikoko aktuazio bat. Hor dago, momentuak, nun nik uste detena, parlamentu batera etorrita erakutsi bar dizkizu edanak, zuek zuegrat emengo arduradun politikoak eta ikusi barko zenituzketenak benetan gehiagikeriak izan zirela, eske egiten zaten dizut sorbaldak, hor ikusten da irudi bat oso garbi begiatan sartzen eta inkluso neskei komentario matxistak karri ditu testigantzak eta guzti, eske egiten zaten dizuet eta azkegunean jarri zuten e-mail bat salaketak jartzeko jendeak eta jendeak bidali zitun area pila bat. Eta ni, pues, segurtasun indarretako, segurtasun batzordeko kidea baldin manentzan, ze gutxiago harremanetan jartzea eta esan, egitan gertatu zen, gertatu bat zen, esan gure asmoa, pum, neri gertatu zitzaidana, ziren, esaten dut, nik ez nekan inungo asmorik salatzeko, ez da ezer, ez nuen inungo gogori protagonista izateko, baina gero, ikustea, barne sailburuak esaten ditula gezurrak nitaz, manifestari izatea, zuk amaira bukatu duzu esaten, manifestari izatea erabaki nula eta bar, ez nuen bukatu manifestari izaten, kazetaria nintzen, horrengatik dago grabatuta, eta Argiako youtubera igota 20 minutuko bideo bat, nun ikusten den testigantza guztia 40.000 aldiz ikusi da, hori ez da manifestari izatea. Esaten diazu, lehenengo pertsonan itzein detela, Berriako elkarrizketa digitalean egiten deten aipamena. Inflexio puntua dugu herri gisa, esaten, ez, inflexio puntua dugu, esaten dut. Dugu herri gisa, egitan, eta inflexio puntua dugulako, hori pentsatzen detelako. Unzalu jaunak galdetzen dit, ea nire ustez, ejekutatu behar zan, ertzaintzak ondo egintzun ejekutatzen edo ez ejekutatzen, hor ja nire iritzia galdetzen diazu, iritzi personala, ja ez kazetari bezala, nire iritzia da, egitan, 21. mendean, ez dala onargarria, inungo demokraziatan, jarduera politiko soilagatik inork hartzelara sartzea. Baina egitan, ez segikoak, ez sozialista gazteak, ez egikoak, edo ez nuevas generaciones, inor, egitan. Eta are gehiago, gaur egun bizi ditugun garai politikotan egitan pentsatzen detelako bizitu gerala belaunaldi gatazka baten egitan belaunaldi tokatu zaigu etengabe sufritzea gure aitonamonak horla etengabe iritsi gerala puntu batera nun hemen borroka armatua zegon eta borroka armatua amaitza erabaki dute hemen bake prozesu bat behar degula pentsatzen dut personalki, ja, nire iritzia da. Bake prozesu bat behar degula, eta txiloketek, espetxeraketek, eta horlako gauzek ez dutela laguntzen. Eta hasieran esan dut, niego naiz Hego Afrikan, Ipar Irlandan, eta bar, nun egitan gerra egoera batetikan demokrazia batera jundiren. Hor, eske dazkago adibide asko, ikusten nun, lehenengo gauza egiten dutena, benetan borondatea baldin badago bakea ezartzeko eta oinarri sendo batzuk jartzeko aurrera aiteko gizarte bezala, lehenengo gauza, holako gauza gelditzea da. Eta aurrera aitea herri gisa. Eske azkenean nazten harina ez dena, baina bueno. Iberriro itzuriko nez, iturarte jaunen dena. Iturarte, bai, margatu. Ertzaintzaren hiru abisuak eta aipatu dituzu, noski nik kazetari bezala egon eta hori grabatuta daukat, eta igon nuen, eta aipatu nuen, eta ezke nik gauza guztian jarraipena egiten ari nintzen, ezke dena, nire helburua zen, dena kontatzea,
aurreko egunetan eskatu zidotenean azkeguneko kideek EAJ-ari ez bidaltzeko ertzaintza eta herriarresian bat egiteko, nik horri buruz informatu nuen, eta handikan ordu batzutara Urkullu jaunak Euskal Telebistan erantzun zuenean horri buruz ere informatu nuen, eta eske nire lana zen jarraipena egitea gai honi buruz gerozta dimentsio handiago hartzen zuna. Nire bideoa editatua dela, bez, nahi dezuna esan kamara ezberdinetatik dago grabatua, beraz horrek ja dakar editatua izatea, ahotsa distorsionatua, ez dago ezer distorsionatua, nire mobilakin grabatu zuna zen, eta kese muera esaten duen momentua dago eskegunekoek egin zuten, hartu zuten, eta ralentizatu, eta hirugarren aldiz dago ralentizatua. Eske jarri aldizut hemen nire mobilan, eh? Nola esaten den ra, eta que se muera esaten du, entzundet eun aldiz. Nik ere okiritu dudak, baina que se muera esaten dula, ondorio estatzen dut. Esaten dezu, ertzainek esan dutela, que se mueva esaten dutela, orduan badakigu ze jende zen hor zegona? Jende batek, eske nik momentuan ez duen entzun, eh? Baina jende batek entzun zuen egiten, que se muera, orduan badakigu zein diran jente horiek, zeren nik ez dakat idearik ere, ze jendek erasotu nindun ni, eh? Inun ez dakat aukerarik jakiteko, zen jende bat, erabat antidisturbioz jantzita, inungo identifikaziori gabe, inungo referentziari gabe, neri barne sailburuak ez da nerekin harremanetan jarri, ezin dut ezer egin, eta gero batzuk aipatu dezutea salaketarik edo jarriko duten, ez dut jarriko. Sentitzen dut, ba, ez dakit, ez nekan asmoa, ez da... Ez dakit, ez nun sartu nahi zirkulo mediatikoan, baina dena pues hasieran niri buruzko gezurak esan zian, eta horri buruz ja sartu naiz dinamika honetan, baina iruditzen zait salaketa judizial batek pues ekar ditzaken ondorioak, baina gehiago litzake lan enkea, pues urteetan gaia luzatzea, eta ez dakat horretarako gogorik, pozik nago gaia pues bueno, sektore askotara zabaldu delako eta jendeak entzun ahal izan dulako gertatu zena. Janos, Anderean, ea ondo iruditzen zaidan aktuazioa erabakitzen dunak determinatzea gure lekua, ondo iruditzen zait kazetariak kontutan hartzea. Ez zaidana ondo iruditzen da gure mugimendu askatasuna mugitzea, ez uste hortik ateratzen, eta hori gertatu zen. Eta ez zaidana ondo iruditzen da, ni negonean, lehenengo lerroan, niri izaten badit ertzain batek deakino pasez, eta hor jartzen banaiz, eta lanago, 15 minutu grabatzen, pum, youtubera igotzen dut, ez dakitze, hasi da ertzaintzaren desalojoa, pum, igotzen dut, bidaltzen dut, ez dakitze, horrela nago, baina horrela, ba ezpadare, horrela, pum, egiten lana, ezin datena da, asumitu ez ulertu, etortzea bat nire gana, eta pum, mobilak endu lurrera, ez dakitze, baina, lanean ari nahi, zu bezala, hori ezin dagin. Denuntzia ez, no seke, ez dakitze, beste modurik, Unzaluk galdetu ditea beste modurik bazegon hori egiteko, nire uste zertzaintzaren kasuan, esan dut nire iritzi personala zein dan, ezin dala inor, nire ustez kartzela ez lukela inor jun behar bere la politikoagatik, beste modurik hori egiteko, ba, ziurren ikan erabakitzen bada hori egitea, ba, hasieran bezala, biolentzia erabili gabe. Hasieran jendea ateatzen zuten arrastaka, edo tiraka. Gehiago kostatzen dula, bale, gero ezta nukleago, gero ezta fuertea gauzten direla, ba bai, hori daka, desobedientzi zibilak. Eta nire ustez, bai, nahi badezu ejekutatu, baina zu herritar hoien indar poliziala zea, ezin dezuna da, askatzen dezun momentuan hartu, eskua bihurritu, baina ni gero sorbaldatea zitzaidalako jo nintzen zegoen antolatuta medikuntza ikasleek hainbat puntutan hartatzeko jendea. Ikusi beharko zenukete jendea nola zezkan eskuak. Enbran, egitan esaten dizuet, izotzak eta bar gastatu zian. Enbran, dena eskuak ondituta, egitan, ikusten zan batzuk intentzio txarrez egindako minak zirela. Ere Unzalu jaunak esaten du, momentuan, ez ziren 85, igual gaizki esan dut ziren, 25, 30 bat kazetari edo gongo ginen hor, momentuan, oso gutxi, momentuan Berriako kazetari batek, Info7, Gari Garaialde argazki, ba, lauzpabost kazetari kenduta, pixkat babesa eman ziatena, gehiengoak beste alde batera begiratu zuen, eta niri momentuan bai nahiko mingarria iruditu zitzaidan,
Baina gero oso pozik nago, gero gaia zabaldu danean jaso duten babesa, egitan usteet kazetari batek zaila daukala babesa handiagoa jasotzea. Nire medioan bertan egunean, argian, berrian, ohar espreso bat, ekimen, euskerazko edabide, ez publiko guztik ezakitzen bat edabide, 80 bat, denak niri babesa adierazteko ohar bat, garan, irratietan, webgunetan, euskal kazetarien elkarteak, Espainiako kazetarien elkarteak babesa, orain harremanetan dauden erekin frantziatik idatzi diate, momentuan, ez nuen babesa handiri jaso, gero, usteet ezin dela babesa handiagori jaso. Eta ez dakit zerbait erantzutea aztu zaidan, usteet hori dala dana. Eskerrik asko, Arbelaitz jauna, bigarren txandazteko Arzua jaunatako hitza. Bai, bakarrik aipatzeko, hemen nolabait ezbaian dago objetibidadea, ez? Ia horrelako kontakizunak egiten diren objetibidadetik, edo emoziotik, edo soslai politikoak nolabait kaltetzen duen objetibidadea, ez? Zuk aipatu dituzu argi txalak egon zirela polizi operazio honetan, horrekin geratu nahi dut. Bai, beste aldetik ere esaten da objetiboki eredugarri izan zela poliziaren jarduna. Eta bueno, nik ez da egit ze nolako perito independiente objetiboa gara gu ere politikariok, baina gure ikuspegitik azken finean detektatzea arazo batzu daudela, detektatzea gaizki egindako batzuk daudela hobetzera eraten gaitu. Eta haue nolaiteko gainetik pasan nahi badugu edo autokonplazentzia sartu nahi baditugu horrelako operazioek, ba desde luego ez dugu lortuko ez hauek baretzea, ez hauek desagertzea, ez? Hori dela gure helburua. Amaitu nahi dut zuri galdezka, ez? Azken finean ia pentsatzen duzu hori baretzeko edo amaitzeko horrelako gertakariekin ia neurriren bat hartu beharko zan edo hor bertan ekitaldi horretan faltan hartu zenuen neurriren bat, eta besterik gabe eskertzea zure testigantza eta nahi duzun artean. Eskerrik asko, zure Arzua jauna, Janos Andrea eta Koitza ez du hartuko, Unzalu jauna peste hartuko, Iturrate jaunak, bai. Bai, presidente jauna, labur, nik, bueno, azidote esaten nire, azinaz nire itzaldia esaten, informatzeko eskubidea errespetatzen dudala, eta ez hori bakarrik defendatu egiten dudala, eta ganera esan dut, ez dio dala kazetari bateri objetibidaderik eskatzen. Uste dut, ez dala existitzen, eta ez zaiola eskatu behar inungo medioari objetibidadea, ze subjetibidadetik informatu behar dute, norberak, kazetari bakoitzak eta medio bakoitzak bere ikuspegitik, bere ikuspegi politikotik, sozialetik, bere komunikabideek ere enpresak dira, interesak dauzkate, interes ekonomikoak, politikoak defendatzen dituzte, ez dut enago Amerika deskubritzen hori esaten dudanean, beraz, nik txartu esan badut, ez dut uste txartu esan dudanik, baina txartu esan badut, edo baten batek txartu ulertu egin badit, nik objetibidadea ez dut eskatu. Bakarrik maiganean edo agerian jarri nahi izan dut, norberak bere ikuspegitik egiten duela kazetaritza. Eta kasu honetan, momentu batetik aurrera eta argi zeuden neurriak pasatu egiten diren momentutik, norberak hartzen duela erabaki horren ondorioak. Eta nik ez dut esan ere, ez dut uste esan dudanik, esan badut, esan nire asmoa, ez dut uste esan dudanik, baten batek igual txartu ulertu egin dau barrido, edo ondo etorri zaio txartu ulertzeak, objetiboki eredugarria zanik. Esan dut argi eta garbi nire ustez, eta irakurri egingo dugu egunkaria, nire ustez eredugarria izan zela ertzaintzaren ekintza egun horretan, eta urrengokoan, ondarrokoan ere. Eta ganera esan dut, hainbat eta hainbat
beste ekintza edo aktuazio polizialak polizialekin alderatuta are gehiago, eta horrek ez du esan nahi gertatu ziren gauza guztiak eredugarriak direnik edo hobetzerik ez dagoenik, baina de logo operazio operatibo moduan eta gure inguruko errealitatea ezagututa, barriro dinot, uste dut eredugarria izan zela egun horretan gertatutakoa, eta beste barik ba, eskerrak eman berriz Arbelaitz jaunari bere agerraldiagaitik eta besterik. Ba, eskerrik asko zuri Iturrate jauna, erantzuteko Arbelaitz jauna zure ditza. Iturrate jauna, zurekin hasiko naiz berriro. Egia, leno astu zaita aipatzea, estimatzeko adala, baietz, informazio eskubidea irekiko horrelako konpromisoa eukitzea alderdi bezala, eta benetan kazetari bezala zintzok itzate dizut estimatzen etela. Gero ere esaten duzu pues, edabideo guztiok subjetiboa gerala eta barta, ziurren ikan pues, bat natorzeren objetibidadea ezin ezkoa dan gauza bada eta gainea ez da txinisten horretan. Alarenik puntualizatuko nuke gauza bat, subjetibidadea horrela, pues bueno, medio bat subjetiboa izan arren gai batzurekin, medio bati, edo bueno, bakoitzak eskatu dezala nahi duna medio bati, baina guk argian behintzat daukagun printzipio nagusia da profesionaltasuna. Eta esan dut hasieran, ba, guk argian erabaki genuen gai hau jorratzea, argian medio erabat independente bada, langileok gera bazkideak, ez dakagu inungo botere externorik guri esan ez zesan behar dugun, eta 83 urteko historia dakan aldizkari bada, eta uste dut ondo irazita dakagula ba, kazetaritza serioa euskeraz egiten duen medio bate izatea. Hori bai, guk ere bai dazkagu gure idealak eta gure proiektuak, eta askotan esan izan dugu guk bestelako Euskal Herri bat eta bestelako mundu bat ten aldeko lana egiten degula komunikaziotikan. Eta hori, esan pez guk ez dakagu inungo medio gutxik esan ahalko dute, baina, bueno, vale, ez nuen esan nahi izan zen. Vale, esan garbi utzi nahi dut, argea medio independiente badela, eta azken 20 urtetako gure hildo editoriala ikusiz gero oso garbi ikusten da oso independientea gerala, eta guk erabakitzen degula zer esaten dan eta nola esaten dan. Hori, eta gero bestetik, pues, Julentzu galdetzen diazu, aber, neurririk edo zer eskatuko nuken, nik bai badazkat buruan hainbat gauza, benetan nik nire begiekin ikusi irun egiten esaten dut eta errepikatu ingo dut. Ertzaintzak agindu batzuk zezkala agerikoa da, eske, bale, espekulazio izango da, baina eske errealidadea ulertzeko klabe batzutan uler daiteke, etortzen bada ertzaintza peloterori gabe, edo etortzen bada megafono batekin, eske agerikoa da, gauzak beste modu batea egin nahi zituztela. Agerikoa dan bezala, behin horrela hasita handik orduter dira, kolpeak eta areagotzen badoaz, agente batzuk deskontrolatuta dabiltzala. Hori egiten esaten dut, nire begiekin ikusi nun, Donostin eta Ondarroan. Ondarroan gutxiago, baina ere, eta Donostin gehiago. Eta nik esan nahiko nukena da, gainea, Estefania Beltran Derediak esan berri duela ertzaintzaren funtzioa dela bere hitzak dira. Gure herriaren segurtasun sentipena areagotzea. Eta gizartearekin bat datorren polizia integrala da ertzaintza. Bakea eta elkarbizitza sustatuko duen polizia. Herritarron ongizatea eta segurtasuna bermatuko duen ertzaintza egingo dugu. Da bere hitzak. Ni, pues, benetan iruitze zaizkit, hitz ederrak, baina hemen konstatatu behar da, arazo larri bat daukagula, holako kasuetan, ertzaintzako hainbat jendek daukaten impunitatearekin. Ez daudelako, bueno, gero esango dut. Adibidez, ni erasotu ninduna nor da? Nola jakin dezaket, zer egin behar dut? Zer esango du Kabakasen familiak? Nor da, zer da? Batzuk baldin badabiltza deskontrolatuta, zer egin dezake herritar soilak? Boterea edo indarra erabiltzen duenarekin horrekiko, zer egin behar dugu? Salatu?
Vale, pues hortan ari naiz. Baina nola jakin, nola hartu ditzakegu neurri zehatzak? Neri oso zaila egite zait. Eta gero, hala ere egiten pentsatzen dut, bira, eta benetan pentsatzen dut, aurrera egin behar degula. Ez litzaideak gustatuko gelditzea ataskatuta egoera honetan, eta herri bezala egotea etengabeko eztabaidan. Eta uka ezina da, Euskal Herrian garai politiko berriak bizitugula. Orain arte borroka armatua zegoen, eta hori ja ez dago, eta objektiboa da, eta garai berriak bizitugula, uste denok onartzen degula. Eta adibidez, bira, gauza bat komentatu nahiko nuke. Joan den astean, ekainaren bostean, Arkauten, ertzaintzako 9 agente saritu zituzten, beren lan eredugarriagatik. 9 horietatikan 2, uste dut, izan zirela bere buruaz beste egin behar zuten 2 persona salbatzeagatik, baten bat inkluso lehiotik botatzenean eutxi eta bera lesionatu eta bizitza salbatzeagatik, beste bi agente lanezkanpo eraso, emakume baten aurkako erasoa saiesteagatik, azkenean inkluso beraiek zaurituta bukatu zutenak, beste bi uretara bota eta ia hilda zegoen bat reanimatzeagatik, eta horrela 9 agente saritu zituzten. Eta irakurtzen baduzu 9 agente horiek egin zutena, benetan iruditzen zait eredugarria. Eta benetan iruditzen zait ertzain horiek bezalako ertzainak egongo direla asko, baina badaudela agente batzuk arpegia estalita eta identifikatu gabe impunitate osoz jokatzen dutena, nire lana kazetari bezala holakoa gertatzen bada hori dokumentatzea da, erakusteko ze gertatzen den, eta horiek kaltetzen dutela ertzain guztiaren irudia. Eta ez dakat arazorik esateko beste batzuk hauek bezala, pues benetan eredugarria dela egiten duten lana, baina beste batzuna ez. Eta ez dugu kibar beldurrik hori esateko. Ni aldi berean, ni lotxatzen naizen bezala manipulazio agerikoa erabiltzen duten kazetarien jardunarekin lotxatzen naiz egiten. Hau amaitzeko, pues nik bi neurri eskatu nahiko nituzke, bat da barnera begira lanketa bat egin behar da. Ertzaintza barruan deskontrolatuta edo gorrototikan lan egiten duten edo errez deskontrolatzen diren agente horiek identifikatzea eskatu nahiko nuke, edo barruan behintzat lanketa egiteko eta eskatzeko jarrera aldatzeko, eta ez baute jarrera aldatzen, pues ertzaintzatik kanporatu behar dira, ezin direlako hola ibilikalean. Hori egiten jende askok eskertuko luke, inkluso esaten dut ertzaintza barruan seguro ere askok ez dutela ondo ikusten ze irudi dagoen kanpora begira. Eta bigarren puntua, eta hau da nabarmendu nahiko nukena, eta ondorio hau, azken aldian badabil pixkat indarrean jarri nahi dela ertzainak identifikatzekoa, ez? Edo ertzainak identifikatzeko ekimena edo atera hori da, ez? Jarrita dago. Neri iruditzen zait, jazta, momentua dela, jazta, jarrita badago, hemendik aurrera holako zerbait gertatzen denean, ertzain guztiak identifikatuta. Guztiak. Etortzen badira antidisturbiosak, etorri daitezela kaskoetan, edo paparrean, edo bizkarrean zenbakiarekin, hori jarrita dago, nik badazpada ere, ez bazen ituzten ikusita, ekarri ditut adibide batzuk, nun, igual, Alemanian, mira nola, mira zenbakia ze garbi ikusten dan, Norvegiako kasua dira hauek, kaskoan zenbakiekin, hau nik ateran un argazkia, hau da Estonian egon nintzanean kaskoan zenbakia, eta behira, eta paparrean izen abizenak, zezkaten poliziek. Benetan, iruditzen zait, hartuko balu jaurlaritzak, olako neurri bat, agerikoa, herritarrok ikusiko genukena, hemendikan aurrera, identifikatuta juteko, denok eskertuko genukela, eta noizbait norbaitek gehiegikeriaren bat egingo balu, herritarrek posibleko lukete esan, bira, 123 zenbakia izan da, eta orduan, 123arekiko neurriak hartzen dira barruan, eta iruditzen zait, hori da, epe laburrean exigitu beharko genuken zerbait dela, eta esaten badezute hartuta dago lan neurria, horrelako hurrengoa gertatzen denean, espero dut nik neuk ikustea begiekin, zeren ezin da onartu, agente batzuk, impunitate osoz, biolentzia erabiltzen ez duen jendearen aurka. Amaitu dut. Bueno, laugarren puntua bukatzen da Lander Arbelaitz jaunari eskerrak emanez, emandako azalpenegatik, eskerrik asko. Vale.